kamera kokatzeko orduan, triangeluaren funtsa kontuan izateak muga bat dirudien arren, gaur ikusi ahal izan dugu zenbat eta zenbat aukera eskaintzen dituen bi aktore grabatzeko. Gogoratu ditzagun orain, ikusitako kontzepturik garrantzitsuenak. Bi aktoreak aurrez aurre daudenean, triangeluak eskaintzen dizkigun zazpi kokaguneetatik grabatutako planoen kombinazioa erabiliko dugu. Aktoreak bata bestearen ondoan daudenean, lehendabizi ekintzaren ardatza, hau da, euren begiak lotzen dituen lerroa zehaztuko dugu. Ondoren, triangelua ezarriz, zazpi plano hauek lortuko ditugu. Aktoreak bata bestearen ondoan daudenean, kamera angelu zuzeneko kokaguneetan jarriz filma ditzakegu. Eta kameraren kokaguneak aktoreen atzealdean ezartzen baditugu, aukera berriak izango ditugu. Aktoreetako bat bestearen atzean dagoenean, ekintzaren ardatza euren begiraden norabideek zehazten dute. Horrela, urrunen dagoen erpinean kamera jarrita plano orokorra grabatuko dugu, eta aktoreen gana hurbilduz lehen planoak. Aktoreetako bat eserita eta bestea zutik daudenean, ardatza euren begiradak lotzen dituen lerroa da. Aktoreak aurrez aurre badaude, barrualdeko naiz kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik har ditzakegu. Aktoreak bata bestearen atzean badaude, ardatza goitik behera ezartzen da. Beraz, kameraren kokaguneak aktore bakoitza grabatzeko bata bestearen gainean daude. Taldeko planoa hartzeko, triangelua ezarriko dugu eta kamera aktoreen gandik urrunen dagoen erpinean kokatuko. Aktoreak etzanda badaude, barrualdeko naiz kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik har ditzakegu. Kamera angelu zuzeneko kokaguneetan jarriz ere filma ditzakegu. Telefonozko elkarrizketak grabatu nahi ditugunean,
Arau nagusiak zera dio. Muntaia burutu ondoren, bi aktoreak aurrez aurre agertu behar dutela. Planoak osatzerakoan, aktoreak zuzen jarri ordez, kuadroaren diagonala osatzen dutela arditzakegu. Horrela, dramatikotasuna indartuko genuke. Kasu honetan, arau nagusiak diagonalak txandakatu behar ditugula dio. Hau da, diagonalean hartutako plano bati, kontrako diagonalean hartutako beste plano batek jarraitu behar diola. Bideoan zehar, hainbat amarru eta ideia ikusi ditugu grabazioa dotore eta zuzen burutzeko. Amarru hauen helburua ikusleari historia ulertaraztea eta bitartean ongi pasaraztea da. Ikus ditzagun orain amarru horiek labur-labur. Ardatzaren beste aldera igarotzeko tentazioa ekiditeko, planoan agertzen ez den aktorea bere lekuan edukiko dugu. Horrela, ardatza errespetatzeaz gain, beste aktoreari bere lana erraztu egingo diogu. Arrazoi berezi batengatik edo ezpada, aktoreak ez dio kamerari begiratu behar. Bi aktore, kanpoaldeko angelu kontrajarrietatik hartzen ditugunean, bizkarra ematen digun aktoreari ez diogu inoiz sudurra ikusi behar. Horrela egiten badugu, muntailan lan gutxiago izango dugu. Izan ere, aktore horren ezaugarririk ez badugu ikusi, hurrengo planoa, berea, alegia, arinago sartuko baita. Dekoratu batean, ispilu bat agertzen den guztian, erreakzio berbera eragiten du. Nola erabili bada hain tramankulu bitxia efektu bereziak egiteko? Ikus dezakezuen bezala, aukerak asko dira. Beno bada, gaurkoa hementxe amaitzen da. Ni banoa, eta zuek ez ahaztu ariketak egin behar dituzuela. Ongi pasa.